Kaixo, arratsaldeon eta ongetorri gaurko hitzaldira. Gaurkoan, telefonoan erabiltzen edo erabili daitekeen aplikazio batzuen inguruan hitz egingo dugu eta aplikazio hauek nibelak, neurriak hartzeko, eremuen neurriak hartzeko erabiltzen diren aplikazioak izango dira. Vale? Betiko moduan, kezkaren bat edo baldin bokazue, komentarioan atalean idatzi, eta hitzaldian zehar erantzuten saiatuko naiz, edo bestela hitzaldiaren amaieran ere, zuen galdera horiek irakurriko ditut eta erantzuten saiatuko naiz, bale? Azkenean gaur egun telefono gainean daramagu egunero, momenturo, iaia, bale? Eta, garai batean tresna asko barri genituen, bai neurriak hartzeko, edo horrelako gauzak egiteko, tresna ugari behar genituen. Gaur egun telefonoarekin aplikazioen bitartez, tresna hauekin nolabait ordezkatzen ditugu. Kuadro bat edo aparategi bat jarri nahi baduzu, edo besterik gabe zure egongelako neurriak hartu, eta ez duzu beharrezko tresnarik, gaur egun zure smartphonean aplikazio bat instalatuz gero, ez duzu arazorik izango. Gu bakarrik merkauten den aplikazio gutxi batzuk ikusiko ditugu, zeren, oizkoa den moduan, Play Storean edo Apple Storean beti aplikazio asko daude gauza berdin bat egiteko. Kasu honetan, daudenen artean, 4 edo 5 aipatuko ditugu bakarrik, berez askoz gehiago daudelako. Ze aplikazio ikusiko dugu gaurkoan? Alde batetik Reglador Roller, Nivel de Burbuja, Telemetro Smart Measure, AR Roller App, Tep Measure Cam, Medir Linear 3D Plomada. Eskubiko irudian ikusten duzuen telefono hori, telefono horren irudian dauden 5 irudi txiki horiek dira aplikazioen ikonoak. Beraz, Play Storean edo pilatzen baldin baituzue, ikono horiek dauzkate. Aipatuko ditugun aplikazio askok doako bertsio badokate eta kasu askotan bertsio aurreratuago bat, ordaindu beharra daukaguna. Beraz, kontuan izan, danak ez daukate ehuneko funtzioak doako denean. Kasu honetan, Reglador Roller aplikazioa oso aplikazio basikoa da, oso simplea, ez dauka aukera ugari, zertarako erabiltzen da, neurketa zehatzak egiteko, erabiltzeko oso erraza da, gero diseinu oso simplea da, ez da oso deigarria, baina erabiltzeko oso asko errazten duen diseinua dauka. Ez gara best 1000 gauzekin edo 1000 aukerekin nahasten, oso simplifikatuta dagoelako. Eta diseinu aldetik hori asko zein dute. Gero kalibratzeko erraza da, pantaiak jarduenean, eta 15 hizkuntzetara itzulia dago. Hemen aipatuko nukena da, bai aplikazioetan eta horrelako aplikazio guztiekin gertatzen dena, da aplikazioa kalibratu egin behar da tresna, azkenen telefonoa edo taleta tresna bada, eta kalibratu egin behar dagoen lehenengo. Neurriak hartzen hasi baino lehenago, edo bai aplikazioak edo bai beste guztiekin kalibratu egin beharra dago, gero hartzen ditugun neurriak zehatzak direla nolabait ziurtatzeko. Bestela, neurri horiek ondo egon daitezke edo ez. Kalibrazioarekin nolabait telefonoa esaten diogu, neurriak nola hartu barituen, zer da metroa, zer da, aplikazioaren arabera. Ez da kasu guztietan ez da berdina.
Hemen ikusten duzue aukeran bat, bale? Bueno, eginkizunak. Luzera neurtzea, gailuaren bi aldeetan atxikitzak funtzioarekin. Luzera eta diametroa. La modutan neurtzea, puntua, lerroa, planoa, maila. Eta neurketa bihurgailua, zentimetroak, milimetroak, azbeteak hori ez dago ondo, bale? Aplikazio irikitzen dugunean horrela ikusiko dugu, hemengo irudien daukazuen bezala, bale? Bertan ikus dezakezue inch eta zentimetrotan, bale? Hau da, pulgadak eta zentimetroak, bi neurrien artean aldatu ezakegu, ez dago aukera gehiago, behintzat doako bertsioan, bale? Ondoren, marra urdina bukatu baino pixka lehenago eskubialdean, ikono batzuk dauzkagu, bai? Eta hor, nolabait hasieran agertzen zaiguna da erregla eta listo, bale? Erregla goian, erregla beran, eta telefonoa zeren gainean jarrizkero neurtu ezakegu zenbat neurtzen duen, bale? Telefonoaren tamainaren arabera, hau, bakara, 10 zentimetro eskoz gehiago ez digu emango, bale? Hau da, gauza txikiak neurtzeko bakarrik balio da aplikazio hau. Beste bigarrengo irudi hau, bale? Hori funtzio hori irikitzeko lehen komentatu izan ikonoien eskubitik hasita, hiru puntuak menua irikitzeko eta aukera ezberdinak dauzkagu, bale? Baina ez daude aukera asko. Eta bigarrengo ikona eskubitik hasita izango litzateke aukera hau, bale? Karratu hau tamaina aldatu ezakegu, bai zabaleran, bai altueran, bale? Gero, beste eskubitik hasita hirugarren ikonoa, kasu horretan, karratu edo kolorezko forma bat agertuko zaigu, eta koloreko forma duen karratu hori nolabait iskinetatik mugitu egin dezakegu. Bai ezkerreko aldea ezkerrera eta eskuira, eta gero eskubiko karratuaren eskubiko aldea berdin, ezkerrera eta eskuira. Nolabait hemen marra bat jarriko genduke, goitik bera, bai karroto bat sortuz, goitik bera, eta iskinak alde bat edo bestea, guk nahi diogun nolabait zabalera emateko. Eta beste geratzen zaigun beste ikonoa oso antzekoa da, baina kasu horretan gertatzen da, karratua zuzenean ezkerraldetik hasten da, eta guk eskubiko aldea bakarrik mugitzen dugu, beraz, zerotik hasiko litzateke karratu hori, eta guk eskubiko aldea mugitu ezakegu neurria gure beharretara moldatzeko. Hau da, nolabait aplikazionek eskaintzen digun aukerak. Oso sinplea da, ez dauka misterio handirik hau erabiltzeko, baina bakarrik neurketa txikiak egiteko balio digu, zeren telefonaren tamainaren arabera, hemen irudien ikus dezakezun bezala, 10 zentimetro bider bost, ez dauka gauza handiagoak neurtzeko modua kasu honetan, Beste aplikazio bat nahiko erabilgarria, nivel de burbuja, nivela neurtzeko, hau da, gauzak vertikalki edo horizontalki nivelatuta dauden jakiteko erabilitzak egun aplikazio bada, eta eskubiko irudi horretan, hiru irudi dauzkazue, erdian dagoena ordaintzeko funtzio bada, hau da, realidad aumentada edo funtzio bat erabilita, telefonoaren kamera erabilita, horrean daukazuna, horren aurrean, hor gida batzuk agertzen dira, kasu horretan pisako torrea agertzen da, eta horren aurretik nolabait, gurutze pare bat agertzen dira, nolabait bere vertikaltasuna neurtu izateko. Funtzio hori ez da doakoa, beste biak bai, beste biak, bat nolabait borobil moduan, eta bestea barra moduan, berdin dio, berak automatikoki aldatzen du funtzio bat eta bestaren artean,
horrekin ez zaitez kezkatu, baina hemen ere oso garrantzitsua da ondo kalibratzea. Kalibrazioa ez badugu ondo egiten, zu telefonoa apoiatzen duzu, eta, karo, neurriak ez dira zehatzak izango, ez badago ondo kalibratuta, bale? Kasu honetan, ba, bueno, elementu baten horizontaltasuna edo vertikaltasuna zehazteko balio da aplikazio, bale? Lehen ere aipatu dizuet, ba hori, kuadro bat adibidez paretan kolgatuta dagoena, alde batera dagoen edo alde batera erorita dagoen edo ez jakiteko, ba, on nivel baten bitartez egin dezakegu, bale? Edo neurtu dezakegu. Ba, kasu honetan hori telefonaren bitartez egin dezakegu. Hori izango litzateke gure nivela kasu honetan. Lerrokat egin behar duguna da, telefonoa lerrokatu, bale? Edo zein gainazalerekin, hori kuadro bat, mahai bat, bale? Lurra bat, pareta bat, eta berak ba, horren zuzentasun emango dugu edo anguloa emango digu, bale? Bilar mahaiak lerrokatzera ere erabiltzen dira, bale? Markoak horman, argazki tripodeak horrekatzeko, bale? Bueno, kasu askotan erabiltzakegu nivela, bale? Azkenen erabiltzen da hori, elementu bat vertikalki edo horizontalki nibelatuta dagoen jakiteko edo ez erabiltzen dugu, bale? Ezaugarri batzuk dira, ba, benetako iparraldarekin binkulatzeko aukera daukagu, bale? Baimen horiek ematen baldin baizkiogu, ba, telefonoaren ubikazio sistema hori erabiltzen uzten baldin badiogu. Bale, kalibrazio ere nahiko erresa da, SD txartaren instalatzen uzten digu, unitate ezberdinetan ere ematen digu informazioa izan ezkero, orientazioa ere blokeatu dezakegu, bale? Kasu horretan irudian lokin jartzen dugu, bertsio berrietan kandado baten sinbola agertzen da, bale? Blokeatzeko. Gero soinu jakinarazpenak ere badauzkagu aplikazio honetan, kalibrazioa, telefonaren aurpegiak kontuan hartu gabe, bale? Eta, bueno, hemen lehen ere aipatizuet, doako bertsioa dago, ordaintzeko bertsio bat ere badago, eta funtzio batzuk bakarrik ordaintzeko bertsioan dauzkagu, bale? Beraz, zuek ikusi, ordaintzea merezi zuen edo ez, bale? Zuek ere erabilpena baldin badiezue, ba, agian erosteko aukera hori planteatu dezakezue, baina gutxitan erabili behar baldin baduzue, ba, eroste agian ez da aukerarik egokiena, ez dakit, bale? Bakoitzaren egoeraren arabera, kasu hori. Bueno, neurtzeko beste aukera bat izango litzateke hau, bale? Smart Measure, bueno, Telemetro Smart Measure, eta ba, helburu bat distantzia eta altuera neurtzen ditu trigonometriaren bidez, bale? Pixkat erabili dut probatzeko eta bueno, ez da zai erabiltzen, baina hain erresa ere ez zait iruditu erabiltzen. Vale? Azkenen suposatzen dut praktika kontu izango dela, baina bueno, beste aplikazioa da, vale? Eta beste asko dauzkagu. Kasu hontan, ba, distantziak ja handiago dauzkagu, hasieran 10 zentimetroko regla bat geneukan, vale? Lehenengo aplikazioarekin, kasu honetan ja metroak neurtu itzazkegu, vale? Oda, kasu honetan argazkian, ba hori, elementu bat, zein distantziara dagoen neurtu dezakegu, bale? Eta zein altuera daukan ere neurtu dezakegu. Bale? Kasu honetan zer egin behar da, bueno, eskubilaren ikusten duzue hor botoi antzeko bat, obtener altura jartzen duena, bale? Ba, altxatu gaioa, optorea sakatuko dugu, eta, bueno, mugitu ondoren, berriro botoia sakatu, eta datuak ematen dizkigu, bale? Pixka tarrera da, ezkerraldean daukazu hor grafiko antzeko bat ikusteko beste representazioa da, bale, ezakit. Niretzako ez zait oso erabilgarri iruditu grafiko hori. Gero behekaldean dauden datuak ordea, bai, bale? H1.5, H30, H30 maika, bale? Hori izango litzateke trigonometria hori
egiteko erabiltzen dituen datuak, bale? Eta hemen ere, kalibratzeko pazientzia izan behar da, bale? Hemen ere hau kalibratu egin behar da, neurtzeko dien aplikazio guztiek, azkenean, kalibrazio bat behar dute, zere kalibrazio hori nolabait egiten duena da, aplikazioak neurriak ondo ematea da, bale? Ez badugu kalibratzen, beraientzat metro bat, agian metro koma bi dira, edo 0,8 metro, edo, bale? Kalibrazioarekin egiten dena da, aplikazioak eman behar dituen neurriak, behar diren neurriak izatea, bale? Beraz, oso garrantzitsua da horrelako aplikazioetan kalibratzea. Ez badugu kalibrazioa ondo egiten, beste guztia ez duk zentzu handirik izango, zeren lortzen ditugun emaitza horiek ez dira segurasko ziurrezko neurriak izango, bale? Oda, ez dira fidatzeko neurriak izango. Beno, beste aplikazio bat, kasu honetan, errealidad aumentadako aplikazio bat da, bale, lehen aipatu dizuet niveleko aplikazio horretan ere badaukan errealidad aumentadako zati bat, baina kasu horretan ordaintzekoa da, bale? Eta kasu honetan, irudian ikus dezakezue pixkat zertarako erabiltzen den, bale? Atzemandako plano horizontalera, apuntatu eta neurtzen hasiko gara, bale? Unitateak, zentimetro, metro, milimetro edo azbetetan neurtzen du, gero angeluak, iskinak neurtzen ditu irude planoetan, azalera eta perimetroak automatikoki kalkulatzen ditu, bale? Hora, irudian ikus dezakezue nola egiten dituen neurketak, bale? Alde batetik hori, kuadro bat, balda batzuk, azalerak, bale, volumenak, datuiek kalkulatu egiten ditu, bale? Baina beti, realidad aumentadako aplikazioan gertatzen bezala, horretarako kamera erabili beharra doka, eta kamera erabiltzeko, gaur egun badakizue, kamera edo telefonaren zein tresna erabili izateko baimenak eman behar dizkiogu, beraz aplikazioa kargatzen duenean, gutxienez lehenengo aldian, baimenak eskatuko izkigu hori egiteko, bale? Edo, kamera erabiltzeko esan nahi dut. Ezagarrik gehiago, irude objektuetan volumen neurtzeko aukera ematen du, hori lehen aipatu dizuet. Way, bale? Kalkulua egin dezakegu ibilbidea batean, bale? Eskubiko irudietan ikus dezakezuen bezala, badidez lurrean zulo bat egin dute, kableak edo ureko kanalizazioa edo zer gauza sartzeko, eta aplikazioen bitartez neurtzen dute ze neurri daukan nolabait zanja hori, bale? Ze luzera daukan. Beste bat, altueran neurtzeko, bale? Aztertutako azalaren altuera neurtzen du, gero erreglea pantailan ere bai, objektu txikitarako neurketa zehatzak egiten ditu, bale? Neurketakin kontu zibili behar da, bale? Nik aukeran nahiago dut benetako metro bat edo erabili aplikazioa erabiltzen baino. Baina gainean ez badukagu horrelako zeozer edo ez badukagu hori lortzeko aukerarik, telefonan instala dezakegu aplikazio bat eta erabili, bale? Segun eta zertarako eta segun eta zein garrantzitsu dian neurriak, kontuan izan, aplikazio hauek naiz eta kalibratu neurriak ez dakigu beste ondo dauden edo ez, bale? Beraz, hobeto egin dezakegun gauzarik garrantzitsuena da, neurriak hartu eta konprobatu hartzen dien neurri horiek fidatzeko neurriak dira, bai ez, fidatzekoak baldin badira, aurrera jarraitu aplikazioarekin neurriak hartzen, baina bazpare bi edo hiru aldiz konprobatu neurri horiek zentzurik daukaten, ondo dauden eta abar. Bale? Beste aplikazio bat, medir y alinear 3D plomada, bale? Kasu honetan ere aplikazioa doakoa da, baina badauka ordaintzeko beste bertsio bat, bale? Kasu honetan ere, aurreko kasuan bezala,
realidad aumentadako aplikazio bat da, bale? Beraz, kameraren erabilpena horrei baimena eman diogu, eta funtzio edo neurketa modu ezberdinak dauzka, bale? Hemen irudien ikusi dezakegu bat, bale? Hiru den esan dezagun, eta bertan ikusi duzue kubo bat, kuboaren iskinatan puntu txuri batzuk, puntu txuri horiek tokiz aldatu itzazkegu, bale? Arrastatzen, eta neurriak nolabait gure beharretara moldatu, bale? Elementu irudian pantailan ikusten dugun elementu horretara moldatu. Eta gero ikustezakezu ere, taulatxo baten antzako datu batzuk lortzen ditugula hor, bale? Kasu horretan, pulgadatan daude datuak, bale? Baina, horre gure kasuan milimetroetan izango nuke edo beste sistema batean, bale? Egiten ditugu neurketa horiek, bale? Gorde egin ditzazkegu edo partekatu ere egin ditzazkegu. Bale? Hemen daukazu beste aukera bat, eta kasu horretan jaz da kubo bat, baizik eta plano bat. Eta ikuste dezakezu aurreko irudian ez da ikusten, kasu horretan bai, aplikazioa erabiltzeko garaian horrela ikusiko da, bale? Alde batetik goian dauzkagun botoiak dauzkagu, bestetik beste iskinotan ikusten dituzuen ikonoak, bale? Goikaldean dauden ikonoietatik, ezkerretik hasita bigarrengoa, nolabait nola egin behar dugun neurketari adieretzi behar diogu. Bale? Hau da, kubo bat den, plano bat den, zilindro bat den, bale? Aukera ezberdinak dauzkagu hor. Eta, hemen testuan agertzen ezela, altuera eta zabalera, bi objektoren arteko distantzia, inklinazio angeluak, volumen kubikoak edo zilindroak, bale? Segun eta zer aukeratzen dugun ikono horretan, irudiaren gainean agertzen den plano hori, bale, marra berdez osatua eta gero ardatzko horri batekin, bale? Forma hori aldatu egingo da aukeratutako elementoren arabera, bale? Eta gero, beti bezala, taula horretan, elementu horien neurriak eta agertuko dira, bale? Proportziak egiaztatzeko ere daiteke, zutan edo kuadro errenkaden kopuruan dituz, bale? Azkenen zen nahiko zentzuzko gauza bat, bale? Nik esate dizuet aukeran nahiago dut benetako metro bat, bale? Edo nivel bat, bale? Ez dira gauza garestiak eta ia betirako tresna da esan ezagun. Ez da telefonat bezain erosoa, baina niretzako zehatzagoa da. Bale, zeren aplikazioek, gogoratzen zuet, kalibrazioa oso garrantzitsua da. Ez badugu ondo kalibratzen, aplikazionek ematen dizkigun neurriak ez dira fidatzekoak izango. Eta neurriak ez badia fidatzekoak, zertarako nahi dugu ematen dizkigun neurri hauek, bale? Beraz, kontuz aplikazioak erabiltzeko garaia, bale? Zuen mugikorra brikolaje tresna gisa erabili, bale? Instalatu behar duzuen aplikazioetxean egin duzun berrikuntzetarako tresnetan gastatu beharrik gabe, bale? Errealitatea egotua erabiltzen duten aplikazioak zure smartphonearen kamerarekin objektu eta espazio ezberdinak neurtzeko, erabiltzeko aukera izango dugu aplikazio batzuekin, bale? Baina kontuz izan ematen dituzten neurri hauekin, bale? Eta kontuz izan ere, aipatu ditugun aplikazioek doakoak dira, baina dauzkate funtzio batzuk ez dira doakoak, bale? Beraz, kasu batzuetan ordaintzeko eskatuko zute edo ordaintzeko bertsio erosteko eskatuko digute, bale? Beraz, erosi baino lehenago, konprobatu ea doainik eskaintzen duzten tresnaiek ondo edo egokiak iruditzen zaizkizuen, eta egokiak iruditzen baizkizue, eta beste ordaintzeko zati horiek behar baldin baituzue, orduan erosi eta erabili, bale? Mila esker gaurkoan gurekin hemen egotegatik,
Vale? Badakizu astero hitzaldi ezberdin badaukagula, eta beti bezala hitzaldi hauek entzutera animatzen zaituztet. Vale. Ikusten duanez ez dezute aplikazioen inguruan zalantzan handirik izan, beraz ez daukat zuen zalantzak argitzeko aukerarik kasu honetan. Azkenan gauza oso basikoak dira, vale? Alde batetik erregla, bestetik nivela, bestetik relazio aumentadako aplikazioen bitartez neurriak hartzeko. Vale? Relazio aumentadako aplikazioek nire ustez ez dira hain errazak erabiltzen, nire partez eskertuko nuke aplikazioek suposat urteekin hobetuko dituztela, vale? Baina askotan niri ez zaizkit oso fidagarriak iruditzen ematen dituzten neurri hauek, vale? Batez ere, hori relazio aumentadako sistemak erabiltzen direnean, vale? Baina hala ere, edozein sistemarekin bai edo bai kalibrazioa da ezinbesteko gauza bat, vale? Hori ez badugu egiten edo gaizki eginda baldin badago, ematen dizkiguten neurri horiek ez dira batere fidagarriak, vale? Beraz, konprobatu egintzazu serio erabil baino lehenago, proba batzuk egin, konprobatzeko hartzen dituen neurri horiek ondo dauden edo ez. Vale? Bueno, mila esker gaurkoan hemen egotagatik, mila esker Jose hemen gurekin egoteagatik gaurkoan, vale? Eta hurrengora arte. Agur!